Gure sailarentzat oso programa berria da eta ilusioz beteta hartu dugun programa. Ze Bolondres munduan, voluntarioen munduan, argi daukagu zerbait egin behar dugula, bultzatu egin behar dugula. Eta estrategia bat egin dugu, estrategia 2017-2020, baina horren barruan nahi gendun txertatu nolabaiteko ekintza o ekimen berritzaileak. Eta berria egitasmoa hortan datza. Azken finean, parte hartze prozesuetan jende asko dago, baina nahi gendun hor herrietan dauden hainbat pertsona, bai teknikari eta bai politikari, bateratu, esperientzi desberdinak partekatu, eta horrekin sortzen dugun sare bat, nolabait esperientzi horiek transmititzeko eta danon artean pausoak ematen joateko. Argi daukaguna da gizarteak behar dituela, horrelako proiektu berritzaileak eta agente desberdinen parte hartzea beharrezkoa dela. Administrazioatik gero eta irekiagoak izan behar gara gizarteari. Zin da administrazioak lehen jokatzen zuen bezala jokatu. Nik agintzen dut eta nik esaten dut. Hori erabat desaustauta dago, guain elkarrekin egin behar dugu. Eta elkarrekin egiteko prozesu honetan, topatu gea oso jende interesgarriarekin. Eta nik usten dut, aurrenengo fase honetan edo aurrenengo edizio honetan, konklusio interesgarri batzuk atea ditugula eta etorkizunei begira ere izango ditugula aukerak hobetzen juteko, jende berria ezagutzeko eta Euskadi mailan ere sare hori potoltzen juteko. Nik usten dut dela txertatu beharreko birus hori da elkarrekin parte hartze birusa. Partekatzen dugun momentutik gauzak beste era bat ikusten dira. Ez da nire egi osoa, ez da bere egi osoa, elkarrekin egin behar dugu. Eta nik usten dut badaudela hainbat eta hainbat agente lanean eta benetan sinisten dutena parte hartze prozesu hauetan, baina igual askotan oso bakarrik sentitu izan dianak. Eta, ikusten da, isla batzuk izateatik artxipielago batzuk pasatu behar geha, konektatu egin behar dugu. Pertsona desberdinen artean sintonia hori lortu egin behar dugu. Eta horre balioko digulako baita ere administrazioei asmatzen juteko eta elkarlanean jarduteko.